handik 10 minutura, beste zenbaki bat atako dugu, eta bestea anulatu dugu. Bukatu, eta lehen mailen etorri dadila, hemen podium inguru honetara, zenbaki duena. 310, 3-1-0. Eta esan dute bezala, zestoaren jabea izango da 310 zenbakiaduna sarreran. 10 minutura etortzez balima da, laizarketa bukatu ondoren, 10 minutura etortzez da beste bat ateko dugu. Hemen podium inguru honta.